Orain zainzuri hauek zuritu behar ditu dalako, eta zuek izue, zainzurian gutxi gorabehera surtoia, hau azkenengo zati hau oso aritzua eta neko lan bakortxoa, egurra ez dizut esango, baina bai, niko gogorra izaten da. Beti azkenengo punta hau kendu egiten da. Zuritzen hauenan punta horiek kendu ingo ditu, eta punta horiekin, eta gari zainzuri hauen, atzekalderekin, ipurdiekin esan dezagun, ingo du krema bat. Krema horrek eramango duena da, tipulatx pare bat txikituta aurrena, oso errez, gero botako izkiogu enborroiek, erregoziko du dena ondo, salda pixkat, esne gaina, irekin aldi bat saldarekin, bukaeran esne gaina botako dio 1 mililitro erolan, birrinduko du eta bi aukera. Errezeta hojan alda, ero hotza, ero beroa. Hotza oso goxua eratzen da, epela baita eta berua baita. Orduan, egunaren arabera zuek ikusi, nola jan, hotza, berua, epela, zuek ikusi. Eta lagungarri moduan, berberetxo batzuk. Berberetxoak, latakoak, konserban daudenak, eta ni grazia itezian lagumatek sukaldariak, eta bidekarek deitzen ziren berberetxoek diela, Peter Panen, Peter Panen sindromea daukaten txirlak deitzen ziren berberetxoei, sekula hasi nahi ez dutena, txikiak geratzen dienak, eta hauek erabiliko ditugu gero, lagungarri moduan. Jarri aldugu, nahi izan eskero polikian kopa bat, eta ero berberetxoa golan makiltxo batean, ero nire gustatzen zait, jarri eta platerean, gero olibalio txorrota on batekin gainean, eta oso goxua erata. Bueno, aurren erakutsi behar dizuet, nola zuritu zainzuriak. Hortarako, katillo bat hartuko dut. Badago, tresna bat, hau bertan Nafarroan da asko erabiltzen dutena. Hauek, lehenengo ikusten dituzue, hauek arbiak, uretatik pasa ditut. Hemen daudanak lurra, azkenean, ez dakit badakizuen, baina zainzuriak egoten dira lurra azpian, tapauta egoten dira, gaina aeroplastikoarekin, eta egin behar dela, daukate olako pala berezi bat, surtoinean tak moztu eta atara egiten dute. Ataratzen dute horrela, lurrarekin zikina. Orduan, hau, urarekin ondo garbitu, ekologikoa zein ez ekologikoa, garbitu inberdia danak, bai ero bai. Eta zuritzen hasiko gara. Ez paukazu olako tramankulua, gurea betiko zenariak eta patatak eta zuritzekoak ere balio digu, Zenbat kendu, hor, egia da, daude toki batzutan pila bat kentzen diotela, eta igual, euneko gehiago ero kendu iten diotenak. Nire hainbeste, berak esaten dizu, ikusten diolan aritxo batzu moduan, horiek kentzen joan, eta beti hemen, puntatik hasi, hemen dikazten gara, eta bukaraino. Tak, hemen hona apoiatzen dugu, hartu, tak. Eta, duda izan ezkero, hobe kentzea beldur gabe, gero aritxoak eta ukin, neko desatxe egina da bestantzien, eta jun kentzen beldur gabe, eta ero egiten dana da, hartu, eta azkenengo muturra, hau, gutxi horrela hemen kusiko zuen errez sartzen denean, indarrekin gabe, klas mozten duenean, hau, erabiliko du krema egiteko, eta hauek gero plantxan egiteko. Orduan, hauek hemen utziko ditut, eta ero pixatu inbar ditut, gutxi horrela 250 gramo behar ditut, bi zainzurien artean, kilo erdi holan beharko nuke, eta honek ez dauka inungo misterioek. Horrela, erreza. Bueno, zainzuriak, listo, batean bat gehiago gehitu behar izan diot, ze ez iran 200 gramotara, 250 iristen, eta hori ningo duguna, zuriekin hasi baino lehen, martxan jarriko dut hau. Olio txorrota da bat, eta hemen, tipulatxak, kasu honetan txiki ez ditut egingo. Zekero, azkenean, birrindu ingo dudan eskrema hau, ez da zetan ibili behar hemen txiki egiten. Orduan, moztuko ditut olan juliana da eran, xerra finetan, gutxi gora bera, hori, beti askartuko digu. Eta hauek erregosten jarriko ditugu. 5 minutu erolan erregosten izango dugu. Eta gero, ingo duguna da, muturra hauek ere, moztuko ditugu, eta saldarekin egosten jarriko ditugu. Erreza, sasoikoa, gari zainzuriekin, hauek ja txikitu, eta osua erabiliko dut, dena erabiliko dut, gari zainzurietan, erabiliko ditut krema egiteko bakarrik. Hartu, irutze zaizkit horiek, zaizkit gehiagik gustatzen. Bueno, azkenean, gari zainzuriak denak ibiliko ditut, eta hauek, ja dagoeneko tipulatxa erregozita daukat, barrura. Hemen dana erregosten jarriko dut. Ingo dana da, zainzuriak pixkat moztu ingo ditut.
holan, gehien bat denbora kontua, askartzeko. Hau, baina ala ere, hemen pixkat erregozi eta gero, 8-10 minutu, 8-10 minutu, ondo entzun duzu, izango ditugu horri irakiten, eta listo, gehiago ez dute behar, Ondo birrinduko dugu, eta ero, garrantzitsua da, krema honetan, pixkat iragaztea, kontutan izan, enborrak erabilituela, bekoa surtoina, oinarria eta hori beti da, aritsuagoa, orduan fin-fin geratzeko, behin egin dauzkagunean, birrindu, eta iragazingo dut, ikusiko duzue, hor nola ari pila bat geratuko diren, gatz pixka botako diot, eta usaia, tipula txasbaldin badukazue, tipula erdi, ero tipula bat bota, eta baratxuria talpare bat, eta nahiko, Bi vuelta. Eta hori botako dugu salda. Barazki salda bat, aragi salda bat, bestela, espaldin badukazue pastillak egiten den salda horietako bat, edo bestela ura, zibili hemen erotzen. Jak, justo, pixka geixo, estali arte, hemen lurrundu izait hemen, eitzen zan bitartean, justo ingo duna da, estali arte. Behin, estalita, irakiten hasten danetik, tapa jarriko dioguni, eta irakiten hasten danetik, 10 minutu hartuko dizkigu. 10 minutu utziko dugu hau dana irakiten, gero, ondo birrinduko dugu, esne gaina gehituko dugu, esne gaina espaduzuen nahi, badakizue badagola esne lurrundua deitzen da horietakoa, eta bestela, vegetarianoak, ero barazki jaleak ero baldin bazaete ero, esne gaina beharrean, olako badaude hartu erabilizazue, olako edari vegetal bat, beti kontutan izan da, gozoa ez izatea, zehor badaude, arrozarena, ero oloarenak eta niko gozoak izaten direla, niko dultziak izaten direla, eta horrek, pixka baina horrekin kontu zibile. Eta ez dela esnea erabili alduzue. Baina, hori gero izango da. Oin, uz dezagun hau ondo irakiten, egosten, eta gero etorriko da birrintzen, iragazten eta bukatzen. 10 minutuan izan dugu egosten hau, hasi gara birrintzen, esne gaina botako diogu, azkenengo birrindu bat, itzaldu, eta orain iragaz egingo du. Eta esan dako, pausu hau, garrantzitsua, ze, oin ikusiko duzue, zenbat zuntz geratuko da hemen, Eta hau izango zen gero aukera hori, ero epela, nahi izan ezkero utzi epeltzen, eta epela jan, ero bestela, hotza, ero berua, zuen gustura usten dut. Hotza benetan oso goxua eratzen dela, nik krema hau hotza asko gustatzen zait. Eta, egia da, ezin esan, udara alderako ez. Hor badago Alemanian, esaera bat, zar bat esaten duena, gereziak gorritzen hasten direnean, zainzuriak akabo. Eta zainzuriak bere urtaroa daukate, eta egia da, krema hau egin aldu zuela udan, baina orduan izan beharko zen, konserbako zainzuriak eta erabiliz, latakoak, eta ondo geratzen zala, hotzean oso goxua geratzen den krema bat da. Baina hemen ikusten duzuen moduan, garrantzitsua, ondo iragaztea, ze zainzuriak zuntza dauzka pila bat, eta guk induguna da, hor azpian dagoen krema horrek, zainzurien zapore guztia izatea, baina fin-fina egotea, eta hemen, gero garrantzitsua da, harin ostutzea, nahi izan ezkero hotza, kolorea mantendu iten duelako, Ondo sakatu. Gatzez da, ze moduz daben probatu. Erra geratzen da zainzurien krema, Eta pixka mikatza ero geratzen badero, azukre puntu bat bota aldiozue, ero nahi izan ezkero. Piper beltza. Eta, hau, berberetxo batzuekin bakizue. Berua, epela, erotza, jateko moduan. Eta ero hurrengorako hemen dauzkate, zainzuria listo, arrautzak, eta horrek tita ingo ditu. Plater sakon bat,
Eta hemen txaukazu, hau zuriekin inezkero, zuri-zuria gelditzen da, Eta, oin berberetxo batzuk. Zenik, hemen, txorieneko jarraitzei esaten bakizue, koska itea gustatzen. Gauzak hemen ogitxi gortu pixkat, horako zerbait botatzea gustatzen zait. Kremak eta holan fin-fina ezaizkit, hainbeste, naiz, behar du zerbait koska iteko. Orduan, berberetxoak hemen daude, eta olio. Txorrota da. Bat. Eta listo. Hemen daukazue. Zain zuri. Krema berberetxokin. Hau aurrera ezin naiz jun, zer hori ingo zait. Ekipo sentitzen dut. Hor kieto.